Euskara eta Kirol batzorde honetara, gai zerrendako lehenoko puntuarekin hasiko gara. 2009ko martxoaren 25an egindako bilkuraren akta irakurri eta hala badauki onestea. Onartzen da? Bai, orduan bigarren puntora pasatuko gara. Batzordeak eskatutako agerraldia azalpenak eman ditzan Kirol lehiaketaren Euskal Esparruaren ekintza planaren betetze maila zertan den ezagutzeko. Horretarako kultura sailburu daukagu hemen, Bingen Zubiria eta Jon Redondo Kiroletarako zuzendaria, ongi etorri. Eta beraz, talde proposatzailearekin hasiko gara, Rebeka Ubera Anderea, zurea da hitza. Bai, lehenik eta behin egun onak, Zupiria jauna eta Redondo jaunei eta guztioi, noski. Ohitura daukagu urtero jarraipena egiteko Kirol lehiaketaren Euskal Esparrua garatzeko gobernuak egin zuen ekintza planari. Egia da, azkenengo agerraldia 2017an eskatu genuela, eta ja bagoaz 2 urtetara, eta komenigarria ikusi genuen ekintza plana zertan den, ze urrats ematen ari zareten jarraipena egiteko agerraldia eskatzeko. Oso ohikoa izaten delako zoritxarrez, ekintza planak kajoietan geratzea, eta guretzat plan hau oso garrantzitsua da, eta ez genuke nahi kajoian geratzea. Eta horregaitik 2014an, otsailaren 27an, legebiltzarrak onartu zuen Kirol lehiaketaren Euskal Esparrua garatzeko proposamenaren ondorioz gobernua berak egin zuen ekintza plana betetzeko, ohitura daukagu urtez urte jarraipena egiteko agerraldia eskatzeko, ez? Esan beharra daukagu bertan ekintza planean jasotzen direla hainbat ardatz, ekintza plana oinarritzen diren ardatzak, eta bertan besteak beste jasoko da gobernuak goi mailako kirola errebisatuko duela, jakineko genuke ea errebisio horri ekin dion edo zertan nagoen. Jasotzen da ere Kirol lehiaketaren lehiaketen hobekuntzari ekingo diola, alternatiba erakargarriagoak lantzen, batez ere errendimendu eta goi mailako errendimenduko kirolean, jakineko genukea horren inguruan zein kiroletan alternatibarik proposatu den edo hobekuntzarik proposatu den. Jasotzen da ere federazioen egokitzapenaren inguruko ekimen hartuko dela, jakineko genuke ea egokitzapen horri ekingo saion, izan ere aurreko legegintzaldian ere hainbatetan adierazi zen asmo hau, baina emaitzak ez ditugu ezagutzen. Ekintza planean ere jasotzen dira implementazio zabalena duten hainbat kirol, esaterako futbola, mendia, golfa, eiza, saskibaloia, txirrindularitza, taekwondo, hipika, eskubaloia, neguko kirolak. Hauek dira erkidegoan lizentzia guztien 73% dituztenak, eta gero jasotzen dira ere oso maila altuan aurkitzen diren karate, padel eta voleibol. Jakin nahiko genuke, hauetako baten ekimenik hartu dan, gero egia da hauen barruan aurkitzen diren eta hauetatik aparte ere aurkitzen diren kiroletan egitasmoa aurkezten duela ekintza planean, nahiz eta kirol masiboak ez izan lizentzietan, esaterako geroago aipatuko ditudanen artean aurkitzen da gure kirola den pilota, ez? Jasotzen da ere lehiaketa estrukturak eraldatzea aurreikusten dela, jakineko genuke ere horren inguruan zerbait egin den, eta gero kirolean ere kirol guztetan ditugu alde batetik emakumezkoak aurkitzen ditugu eta bestetik gizonezkoak, eta horren inguruan ere zerbait esanguratsua egin ote den edo ez, zeren egia da emakumezko kirolean edozein kiroletan ezer gutxi eginda, ez, emaitza asko zer ikusgarriagoa delako, eta azken urtetan ikusten ari gara futbolean irabazten ari den ikusgarritasuna, ez ordea beste kirol batzuetan, jakineko genuke gobernua beste kirol batzuetan zer egiten ari den. Egia da,
ekintza plana jasotzen duen kiroleen artean, esan genezake errugbia dela, zerbait egin duen bakarra, eta jakineko genuke bi urte hauetan gobernuak bestelako federazioekin zerbait egin duen. Zeren, ekintza planera joaten baldin bagara eta datak errebisatzen baldin baditugu, pistako txirrindularitzan 2014-2015 aurre ikusten zen, esku hartzea. Urbizetako piraguismoan 2014 eta 2015 ere. Eta, jarraitzen baldin badugu datak ikusten, ikus daiteke dagoeneko datez kanpo aurkitzen garela, ez? Beraz, bai eskertuko genuke agerraldi honetan zehaztapen gehiago jasotzea. Gero lehen aipatu da bezala, kirol autoktonoetan, pilotaz gain ere, aulki mugikorreko arrauna, eta herri kirolak ere aurkitzen dira, jakineko genuke zertan ari den gobernua kirol hauetan. Beraz, ikusten duzuen bezala, galdera eta kezkasko ditugu ekintza plan honen inguruan, eta, espero dezagun gaurko agerraldiak asebetetzea eta benetan ikustea esku hartzen ari dela gobernua eta benetan ekimen hartzen ari dela, ez? Eta besterik gabe, zuen azalpenen zain geratzen gara. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Bera Anderea, sailburu jauna, zurea da hitza. Egunon, batzordeburu eta egunon batzordeko kide zareten guztiok. Gaurko agerraldi honen zioa, Rebeka Ubera legebiltzarkideak esan duen bezala, kirol lehiaketaren euskal esparru bat garatzeko proiektua zertan den azaltzea da. Ekimen honek aurreko legegintzaldian du jatorria, zehatzago esan da kirol lehiaketaren euskal esparruaz legebiltzarrak eta jaurlaritzak izan zuten ekimenean. Eta ekimenaren ondorioz txosten bat egin zen, lehiaketa euskal esparruaz eta legebiltzarrera bidali zen. Kirol lehiaketaren euskal esparruaz hitz egiten dugunean, adierazi nahi duguna 5 puntutan laburbildu dezakegu eta hortik hasi nahi nuke. Lehenengoa, kirol lehiaketaren euskal esparruak lehiaketarako egitura iraunkor eta sostenagarriak sortzea izan behar du helburu. Eta bideragarri egin behar du, alde batetik gaur egungo egoeraren, eta bestetik lehiaketa eredu berri horren arteko bidea eta egokitzapena. Bigarren, esparru berri baten sorrerak kirol modalitate ezberdinek aurrera egitea, hoien aurrera bidea izan behar du helburu. Baita ere modalitate hauetan diharduten eragileen garapena. Izan hauek kirolariak, klubak edo federazioak. Eta zentzu honetan garrantzi berezia izan behar du goi-mailako eta errendimendu handiko kirolek duten hobetzeko ikuspegiak. Bide berri honek beraz, helburu eduki behar du modalitate bakoitzeko eragileek izan ditzaketen espektatibak betetzea. Hirugarren, esparru berriaren garapena egiterakoan aintzat hartu beharko dira kirol modalitate bakoitzaren ezaugarriak. Horretarako beti ere kontutan hartu beharko da kirol modalitate bakoitzari ongian datorkion lehiaketa eredua, horretarako hori definitzeko eta hori lortzeko eragileekin batera lan egitea beharrezkoa delarik. Laugarren, Euskadiko autonomia erkidegoa izango da kirol lehiaketa esparruaren barruti geografiko ardatza. Eta hortik aurrerakoak kirol modalitate bakoitzaren ikuspegiaren arabera erabaki beharko dira. Adibidez, eremu hori haunditu edo zabaltzea inguruko lurraldeetara, kirol bakoitzaren ezaugarrien eta lehiaketa baldintzen arabera. Eta bosgarren, lehiaketa proiektu berrien helburua, lehiaketa egitura berri bat sortzea izango da. Eredu berri honek kontuan izan beharko ditu gaur egungo irizpide sozioekonomikoak eta erakargarri izan beharko du bai kirolaren ikuspegitik eta bai antolakuntzaren ikuspegitik ere kirolarientzat eta kirol erakundeentzat. Beti ere, berriro diot, esparru horren ardatza gure autonomia erkidegoa izango delarik. Sarreran aipatu dugun azterketa txostena oinarri hartuta, aurreko legegintzaldiaren amaieraldea kirol eta gazteria zuzendaritzak proiektu piloto bat abiarazi zuen, errugbiaren ingurukoa. Pausuz pausu bere bidea egiten ari dena.
Proiektu honen helburuak hauek dira. Lehenengoa, Euskal Errugbia indartzea. Bigarrena, Euskal Errugbirako baliabide gehiago lortzea. Eta hirugarrena, errugbirako gizartean dagoen interesa areagotzea. Uste baitugu kirolaren bitartez transmititzen diren balioak garrantzitsuak direla. Euskal Lehiaketa Esparruaren inguruan 2017ko irailean izan genuen agerraldiaz geroztik eman diren urratsak eta daturik azpimarragarrienak aipatuko dizkizuet jarraian. 2017ko urria. Data horretan, Nafarroako Foru Erkidegoak bat egin zuen Euskal Autonomia Erkidegoak eta Akitania berriak osatzen zuten eskualde Europarrarekin. Eta arrezkero, Nafarroako Errugbi Federazioak errugbi proiektu berri honekin bat egin zuen. Hori dela eta hitzarmen berria sinatu zen Errugbiko Euskal Federazioa, Côte Basque Land Batzordea, 74. departamentuko batzordea, alegia, Estatu Frantziarrean, eta Nafarroako Federazioaren artean mugaren aldebietan egituratuko litzateken errugbirako esparru berri bat garatzeko. 2018ko maiatza. Jendaurrean agertu zuen, momentu horretan Eusko Jaurlaritzak, mugaz bi aldeetan errugbirako joku esparru bat sortzeko ekimenari babesa emateko konpromisoa. Esparru horren barne dauden klub eta erakundeekin batera. 2018ko iraila. Akitania berriak, Euskal Autonomia Erkidegoak eta Nafarroak osatzen duten eskualdearen koordinazio batzordeak proiektu estrategikotzat jo zuen errugbirako esparru berri hau sortzea. Horretarako, 60.000 euroko diru ekarpena egin zuen 2019rako aurrei ikusita dauden ekimenetarako. Gure sailak beste horren beste ipiniko du proiektua abian jartzeko. 2018ko azaroa. Txosten juridikoa egin zen, erabakitzeko zein izango litzatekeen elkarte eredurik egokiena kirol lehiaketa berri bat sortzeko. Eta azterketa horrek aintzat hartu behar zituen ezaugarri hauek. Errugbi jokoari buruzkoa izatea. Mugaz bi aldeetako taldeak hartuko lituzkeelarik, bidasoaren alde bietakoak alegia. Gaur egungo errealitate juridikoa aintzat hartuko lukeena. Bertan, Frantziako estatuko eta Estatu Espainiarreko taldeek parte hartzeko modua bermatu beharko bailuke. 2019ko urtarrila. Elkarte berri bat sortzeko prozedurari hasiera eman zitzaion, bertako kide direlarik Errugbi Euskal Federazioa, Nafarroako Federazioa eta CD64. Bere eginkizuna, errugbirako lehiaketa esparru berri bat eratzeko plangintza, garatu eta kudeatzea. Litekeena da gerora lurralde gehiagotako kideek parte hartzea lehiaketa horretan, baina hasiera honetan hitzarmena sinatu duten elkarteak izango dira proiektu honen lehen kideak. 2019ko urtarrila. Emakumezkoen kategorietako lehiaketa eredua onartu zen. Otsailaren 3tik maiatzaren 19 bitartean jokatuko da. 2019ko martxoa. Gizonezkoen senior lehiaketaren eredua egituratu da. Aprilaren amaieran hasi eta ekainera bitartean jokatuko da. Lehiaketa hauen izena, bai gizonezkoetan eta bai emakumezkoetan, azken orduko aldaketarik ezpada hauxe izango da. Eurobasque Rugby Challenge, Euskal Errugbi Liga 2019. Hiru lurraldeen arteko adostasuna behar izan da, eta kontutan izanik Europako eskualde baten ekimenez eta proiektu estrategikotzat hartu ondoren sartzen dela beharrezkoa ikusten zen Europari aipamen bat egitea, eta uste genuen ardatza gure erkidego izango da eskero, geurera ekarri behar genula izena, eta horregatik geratu da horrela. Eurobasque Rugby Challenge, Euskal Errugbi Liga 2019. 2019ko martxoa, adostasuna lortu zen eta berekin 2019ko lehiaketaren berri eman dezan. Akordioak jasotzen du zuzenean emango dituela
telebistak gizonezko eta emakumezkoen finalak 2019ko maiatzean edo ekainaren hasieran jokatuko direlarik. Honaino errugbiaren arloan hartu ditugun erabakiak eta eman ditugun pausuak beti ere esan bezala federazio ezberdinen bidelagun izan garelarik eta ez honen promotore. Kirol lehiaketa esparruez ekimen gehiago ere bultzatu ditugu. Aurreko agerraldian adierazi genuen moduan badira Euskadi mailako esparrua duten hainbat ekitaldi edo txapelketa, batzuk taldekako kirolean, beste batzuk gureagoak diren kiroletan, eta horietan egindako ekimenak eta gaur egun daukagun egoera azpimarratu nahi ditut. Futbolean, alde batetik, egingo den gizonezkoen 3. Euskal Herri txapelketa. Eta emakumezkoen artean 9. Euskal Herria kopa. Bi ekitaldi hauek gobernuak diruz laguntzen ditu, eta gero eta indar handiagoa hartzen ari dira, eta hoien laguntzaile izaten jarraitzeko asmoa daukagu. Eskubaloian, martxoan egin zen emakumezkoen Euskadiko kopa, bera taldeak irabazi zuelarik, eta aurten jokatuko da mutilen Euskal Kopa, edo gizonezkoen Euskal Kopa. Saskibalaian ere jokatuko dira emakume eta gizonezkoen Euskal Kopak. Hemen aipamen berezi bat egin ediet errekirolei. Kirol lehiaketaren euskal esparru bat garatzeko dokumentuan aipatzen genuen bezala, ekimen berriak martxan jartzeko aukera gehiago ematen digutelako kirol hauek. Eta bereziki, aipatzekoak dira pilota, aulki finkoko arrauna eta herrikirolak. Gobernuak era berezi batean laguntzen ditu diruz kirol hauek, beren baitan hartzen dituzten federazioak ere diruz laguntzen ditu bereziki, gure kirola bultzatu dezagun, gure erakundeak egiten ez badute beste inork ez duelako egingo. Estropaden arloan, Euskal Lehiaketa esparruaren adibiderik garbienetako bat daukagu. ACT Traineruen Liga. Gobernutik diruz lagundua, gizonezkoen alorrean Eusko Label markaren bitartez, eta emakumezkoenean Euskotren markaren bitartez. Traineru estropada honek maila goreneko txapalketaren izaera du eta bertan parte hartzen dute Bizkaiko itsasgolkoan dauden lurralde ezberdinetako arraun ordezkariak hasi Galiziatik eta Euskadira. Pilotan bada beste adibide bat eskuko pilota liga profesionalari dagokiona Aspe eta Baiko enpresek antolatzen dutena. Bertan Euskal lurralde guztietako pilotariek parte hartzen dute, baina baita beste inguru batzuetakoak ere. Hala nola, Errioxarrek. Eskuzko pilotaren eremuan indarra hartzen ari da baita ere emakumezkoen emakume master kapa. Aurten 3. edizioa izan du eta Oiartzun eta Sona handia hartu ditu gure artean. Txapelketa honetan ere Eusko Jaurlaritza laguntzaile da. Pilotaren arloan jarraituz, bada beste ekimen bat, aipatu nahi dudana, Euskal Kirol esparruari lotuta dagoelako, Jaialai World Tourra. Zestapunta modalitatean egiten da munduko zestalarerik onenak biltzen dituelarik eta honek ere Eusko Jaurlaritzaren laguntza du. 4 hilabetez, 29 jaialdi eta 45 partidu jokatu ziren igaz. Kirolehiaketen esparru honetaz hitz egiterakoan, badira Euskal selekzioek egiten dituzten txapelketak gure kirolez ari garela. Eta horiek ere aipatu beharko genituzke. Pilotan. Hoien artean aipatu nahiko genuke 2020 urteari begira pilotan egin nahiko genukeen mundu mailako txapelketa. Gustatuko litzaiguke 4 urterik behin jokatuko litzatekeen txapelketa izatea, maila gorenekoa, nazio ezberdinetako selekzioek jokatuko luketelarik bertan, gurea tarteko, eta pilota modalitate ezberdinak bere baitan hartzea mailarik altuenean. Beste bat aipatzekoa sokatira. 2020ari begira Euskadik parte hartuko du munduko sokatira txapelketan, Getxon jokatuko da. Honen inguruan aipagarria da Basque Team Fundaziotik teknifikazio proiektu jakin bat bultzatu dela Euskadiko Federazioaren bitartez,
mundu txapelketa honi begira, eta munduko txapelketa honetan parte hartuko duten sokatira jokalariei entrenamentu eta prestakuntza egokia emateko helburuz. Txirrindularitzan, aipatzekoa da, atzo hasi zen Euskal Herriko itzulia, UCI eguntegiaren baitako proba handi honek munduko txirrindularirik onenak biltzen ditu, eta Euskadiko onenak ere bai. Gure herriaren irudia mundu osora proiektatzen du, eta txirrindularirik onena ere saritzen du. Antolakuntza honek gure babesa eta dirulaguntza izan ditu, modu garrantzitsuan, bere baitan hartzen du baita ere Donostiako klasikaren antolakuntza, eta uste dugu bi aprobak indartu direla eta referente modura ondo kokatuta dauzkagula nazioarteko agendan edo nazioarteko egutegian. Uste genuen berdintasunari begira hemen pauso bat eman behar genuela eta ahalegin bat egin dugu txirrindulari proba ezberdinak antolatzen dituzten elkarteekin emakumezkoen eta gizonezkoen artean berdintasun handiagoa egon zedin eta albazan egitura bakar batetik antolatu zitezen proba ezberdinak, baina aitortu behar dizuet, ez dugula gure helburua bideratzea lortu. Bosgarren arlo bat, federazioen inguruan izango litzake selekzioekin zerikusia duena. Hainbat modalitatetan parte hartzen dute, nahi baino gutxiagoetan, baino batzutan bai, eta marko honetan sartzen ditugu. Bada ekimen berezi bat selekzioekin egiten ari garen, eta hori pixka bat aurrerago azpimarratuko dut edo aztertuko dut. Orain, lehenengo helduko diet, Euskal Federazioek era ofizialean agertzen diren lehiaketei, bai federazio internazionaletan parte hartuz, edo bai txapelketa internazionaletan parte hartuz. Diruz, babesten ditugu federazio hauek, eta gure helburua da datozen urteetan gehiago izatea. Lehenengo, mendizaletasunarena dago. Gure mendi federazioa nazioarteko federazioko kide da, eta adibidez, modu ofizialean parte hartzen dugu geure selekzioaren bitartez Skyrunning modalitatean. Japonen izango da modalitate honen hurrengo lehiaketa eta bertan izango dira gure ordezkariak. Beste ekimen baten ondorio bezala boxeoaren arloan, Euskal Boxeo Federazioa IBF, nazioarteko Federazio Internazionaleko kide bihurtu zen igaz. Pelotaren arloan aipamen berezia merezi du Confederación Internacional de Pelot Abal, CIJB, elkartearen barruan daukagun partaidetzak. Konfederazio honek 100 urte baino gehiago ditu, eta esker paretarik gabe egiten diren modalitateak hartzen ditu bere baitan, adibidez, One Wall, non igaz sarituak izan ziren gure kirolariak. Tradizioa handiko federazio bada, eta Euskadi federazio ofizial bezala ageri da bertan. Eta federazioen arlo honetan, selekzioen arlo honetan, aipatu garrekoa da baita ere, kayak surf selekzioa munduko txapelduna izan da, eta aurten berriro lehiatuko da mundu mailan Perun. Arlo guzti hauetan, etengabeko elkarlan bat dago Jaurlaritza eta federazioen artean, eta Jaurlaritzaren helburua ekimen honetan da selekzio eta federazio hauen bidelagun izatea, eta helburua nazioarteko erakunde eta kirol lehiaketetan euskal presentzia bat bermatzea. Aurreratxoago aipatu dizuet federazioen inguruan eta egiten ari garela nazioartekotzeari begira ekimen berezi bat, eta horri buruz ohar batzuk egin nahiko nizkizueke. Proiektuari bidean deitzen diogu, eta bere helburua da gure selekzioen ofizialtasuna lortzea. Proiektu honek abiapuntu modura izan zuen lehenengo ekimena izan zen azterketa bat egitea eta ikustea ze federaziok onartzen zuten gurearen moduko federazioek parte hartzea eta bertan kide izatea. Lehenengo azterketa honen ondoren,
Lanbilerak izan ditugu federazioekin, bereziki aukera gehiago ikusten dizkiegun federazioekin, ikusteko ze pausu berri eman beharko liratekeen. Ta aipagarri dira surf, alterofilia, automobilismoa, squash, igeriketa, atletismoa, taekwondo edo futbol federazioak. Futboletik hasita. Momentu honetan, egoera da, igazko amaierako asamblean, ia aho batez, aurkako bozkari gabe eta abstentzio batekin, Euskadiko Futbol Federazioak onartu zuten nazioarteko federaziari eskaria egitea UEFA eta FIFako kide izateko. Momentu honetan, Euskal Federazioarekin elkarlanean ari gera, ekimen hau bideratzeko behar diren pausuetan bidelagun izan gaitzaten. Beste ekimen berezi bat izan da surfaren arloan. Surf Federazioarekin egindako lanen ostean, ofizialtasunaren eskaera egiteko asanblada antolatu zuen Euskadiko Surf Federazioak. Eta bertan aho batez onartu zen eskaera egitea Federazio Internazionalari, ISA Federazioari. Eskari ofiziala azaroan aurkeztu zen Kalifornian, eta momentu honetan gai juridikoak argitzen ari dira nazioarteko federazioko zuzendari orokorrarekin. Surfaren inguruan aipagarria da edozein kasutan Euskadin egiten den txapelketa bat, World Surf Ligeren barnean dagoena, Pro Zarautz Basque Country. Aurten maiatzean jokatuko da. Bertan, Euskal surflariek munduko onenekin lehiatzeko aukera izaten dute, eta hemen ere Jaurlaritzaren laguntza dago txapelketa aurrera eramaten laguntzeko. Aipatu nahi dudan beste kasu bat, alterofiliarena da. Hainbat bilera egin ostean, igaz, Euskadiko Alterofilia Federazioak asanblada batean onartu zuen pausu bat ematea, eta momentu honetan informe juridiko bat prestatzen ari gara Euskadiko Federazioarekin elkarlanean, eta Federazio Internazionalera eskaria aurkeztuko dugu aurtengo udaberria amaitu aurretik. Arlo honen barruan, Euskadiko alterofilia selekzioak Europako lehiaketa bat jokatuko du aurten. Beraz, pausoz pauso joatea da, gure ekimena eta gure jokabidea, eta federazioekin elkarlana, ez dugulako beste modurik ikusten proiektu hauek aurrera eramateko. Eta lehen interbentzio honen amaierarako utzi dut dopinaren aurkako ekimenen aipamena. Kirol lehiaketa esparrua definitu eta egituratzerakoan, kirol modalitateak, kirolariak, klub eta federazioak bezain garrantzitsua da egitura berriak sortzea eta lehiaketa kirol legez eta osasuntsu jokadadin behar diren neurriak hartzea. Eta hor konkatzen ditugu dopinaren aurkako lan programan sustatu ditugun ekimenak, bereziki dopinaren aurkako Euskal Agentzia. Joan den urtean Legebiltzarrak lege berria onartu ondoren, indartuta eta bermatuta geratu da legez dopinaren aurkako Euskal Agentzia. Eta argi geratu da bera izango dela gai honetan Euskal Erreferentzia. Legea onartuz gero, harremanetan gaude estatuko ordezkariekin, batetik Espainiako dopinaren aurkako erakundeek onar dezaten gure agentziaren izaera berezia eta funtzioa. Bera baita Espainiakoaz gainera estatuan dagoen agentzia bakarra. Era berean, Kultura Ministerioarekin eta Espainiako dopinaren aurkako bulegoarekin harremanetan gaude, dopinaren aurkako nazioarteko erakundeek gure agentziaren lana eta errealitatea onar dezaten. Uste dugu, kirol lehiaketa esparru baten egituratzeari begira beharrezkoa dela dopinaren aurkako lanean sortu ditugun egiturak ere aintzat hartzea eta horregatik aipatzen ditut hemen. Zentzu honetan, azken hilabeteetan eman ditugun pausu batzuk ere hemen utzi nahi nituzke. Lehenengoa, aurten izango dugun albisteetako bat izango da AZT-ko arraun estropadetako dopinaren aurkako frogen kudeaketaren ardura Euskal Antidopin Agentziak hartuko duela bere gain. Orain arte beste era batera kudeatu izan da kontu hau, kontutan izanik AZT demoraldia ekimen pribatu dela, eta gure autonomia erkidegoaz kanpoko arraunariek ere parte hartzen dutela adostasun berri batzuk lortu behar genituen. Lortu dira adostasun hoiek,
AZT-ko arduradunekin, eta esan bezala gure agentzia izango da AZT-en gai honen ardura izango duena. Eta bigarrenik aipatu nahiko nuke 2020an Getxon jokatuko den munduko sokatira txapelketan ere dopinaren aurkako euskal agentzia izango dela dopin frogak egiteko arduraduna. Euskal esparrua garatzeko dopinaren aurkako jardunetan erreferentzia euskal agentzia izatea, eta honek gero eta kirol modalitate gehiagotan agentzia modura jokatzea garrantzitsua da. Legebiltzarrean legea onartua izateak segurtasuna ematen dio helburu edo programa honi, jakina, eta agentziaren nazioarteko onespenak bultzada emango lioke. Honaino lehenengo sarrera modura prestatuta ekarri duguna, eta mendik aurrera zuen esanetara geratzen gara. Eskerrik asko, Zupiria jauna.